hau da dugun testuingurua eta honen aurrean ekin honi ekin behar diogu. Hori da herritarrek eskatzen digutena, konponbide erreal eta eskuragarriak etxebizitza bezalako oinarrizko eskubide baterako. Merkatuak eta espekulazioak luxuzko produktu bihurtu dutena, zoritxarrez. Eta horri gaitzen badiogu dinamika horrek berak etxerik gabeko pertsonen kopurua modu kezkagarrian haunditzen laguntzen duela, jarduteko premia oraindik ere garbiago agertzen zaigu.